Astero literatur margo bat ekartzen dugu Komatsu artean saiora. Gure gela honetan margo edo kuadro franko bildu dugu, jada. Literatur jarraitzaileek margo hauek ikusteko parada izaten dute, edo irudikatzeko parada dute. Gaur margo berri bat ekarri dugu, Tango Urdina, alazi nintzena margoak, edo kasurako liburuak. Egileak berriz, Aitziner Etxeberria. Liburua ezagutu baino lehen, eskuetan hartu aurretik, marraztu ezagun gure solaskilaren soslaia, laburrean bada ere. Aitziner Etxeberria Garro, zahaltzen jaio zen, 1982an, farmazia lizentziadoa da, ikasketak Nafarroako Unibertsitatean egin zituen. Harrezkero, Zarauzko farmazia bulego batean dihardu lanean. Herriko hainbat taldetako parteide da, izan da, hala nola, idatzarri dantza taldea, musika bandan ere bai aritu da, eta motxian berso eskolan aritu da. Idazle bezala, Gregorio Barrue itzulpen sariketan bigarren saria lortu zuen, maila urte batzuk. Eta iaz, eta orain gutxi alegia, Donostia opera prima saria, irabazi zuen, erritzi zuen Tango Urdina, leherriari esker, saio ertzaino rojorekin batera, jaso zuen saio edo sari hau. Eta gu geuk, sarrean esan duzela, Tango Urdina, novelaren karietara konbidatu dugu Aitziner Etxeberria. Kaixo ongi hori, Aitziner. Baitzeto. Bueno, hemen gabiltza estetikaz irakortzen gara, eta, guztu da, hartu ere, idazle, beste idazle bat, eta idazle berri bat izango letzake, alegia, guai, ez eta zure lehen biziko liburu izan, guai idazten ari den egitako bat, baina, zurik ere, zure aurreko urtetan ere, jardun duzula, Bai, idaztea egitezen, betitu guztako izan ditu, eta iturriak eta hola, idatzi izan ditu. Bai. Gonbidatuaren liburu margo gisa aurkezten dugu, eta, liburu hauek edo margo hauek alegia, esaten dugu, apaintzen dutela gure gela, gure entzulek ez dute gela hau, baina, hemen, balako paisai bat osatzen dugu, eta osatzen dute liburu horiek, euskal literaturaren paisaia esaten dugu. Nola ikusten dugu euskal literaturaren paisaia? Nik egiten zen, nahi baino temela gutxi erakat irakurtzeko, eta euskarak egiten zen gutxi irakurtzet, erderak baino. Ez, baina, nik irakurri izan dituztenean bentzat, guzti irakurri izan ditut. Eta, oain zure burua batean, novela batekin horrela euskal literaturan azaltzerakoa, nola ikusten izan dut zure burua? Nire burua horretan hasi berri bezala ikustet. Liburu bat idatziet, eta sortean zenuen azarekia mantzen, eta liburu bezala ikusiet. Nire hori, hasi berri bezala ikustet. Eta, zer moduz horrela, ezaguna den beharro inguru horretan nola azaltzea, eta sari baten bidez, edo usteka behareko gauza bada, edo nola egiten da hori? Bai, nire gira zen ustetzen esan dut jaramanen, etxariatu eta telefonez dituzien ezaraz basaria irabazten nila zaberretzen izekin batea, eta, zerpoza izugarri gara eta poza handia hartu nuen, eta, ongo zentzat, guztan mundu horretan. Aipatu duzu ipuiak ere idatzi dituzela horiek tiraderan edo kasuan egoten dira, itzulpen izan ere aritu ezera, baina, azaldu eta novela batekin, batek behar bezan dizun, hau zerta, ez? Bai, galdut izan dut, eta nola eta novela bat idatzi, eta egite zen nire aurreneko ideia etzan izan novela bat idatzi, anun ezan novela bat idatziko. Ideia banekan buruan, eta, ipui luzea bat idazteko ezan egitea zen. Baina, idazten ez nintzen, azkenien luzatu ginen, eta, novela bihurtu zen. Agian, abizenak izan da, eta biak aipatzen ditut, Etxeberria Garro, entzuleke, entzuleke jabetu, baina, beste nebak, edo anaiak, eta bizkiabiak, Martin eta Xavier, hemen gurekin izan dira, programa hontan, hori gero literaturan dute, eta hori gartzen izena haien antzun da. Haiek eragin izan dute, edo zuten horrek haien da, eta uste tokerez maiz,
Haien baina urte bat ere badaukazu, baina bueno, oso urbileko zeak ez. Bai. Familia oso literatur zale, Bai, ez dakit, etxian bizi izan duten ambiente bat, ez dakit non esplikatu. Lukia esan, betikitan gustatu zego, irakurtzia, txikitea ginean adibidez, komikiak erotzen ditu, gero ikusia, ez dakit. Irurak beti eukizan duen zaletasun hori, eta, bueno, apartu nire gure zeire asko gustatu zen duen zake, nire aitare liburu bat idatzen bere garaian, bueno, ez dakit, igual izan da, txikitatik izan duten gauza bat. Gero beste alderdi batzuk ere aipatu ditugu, Soslaiaren barruan musika, dantza, bersoak, horiek ere betitzen dute zure bizitza, horiek laguntzen dute literaturikin zan, bueno... Bai, nik uste lagundu danek laguntza izula, ez? Zenbat eta gauzak ikutu, horrek doti zerbait zuri eman itaizu, eta orduan hori beti agazu literaturan sartzea, ez? Eta mundu itxi bat bezik eta leku eskotatik jasotzen mundua dela irutetan. Bertso kontuetan bezala, aritu ez da, Ez, ni bertso zalean ez gero, ni gustatu zait eta bertuzko lan zaluen ez, baina, bueno, ez nire burua bertso lagin izan dituzten. Aurrera, tango urdina dugu, eskuetan, enezkero, opera prima zaila irabazita, Donostia opera prima, edeinek kaleratutako liburu izaki, partaide horretan. Aitziber Etxeberria dugu liburuaren egilea eta zailaren irabazlea gurekin, eta, antzi baduk ere, bazorionak ere bizitzariaren ati. Azaldu duzuen, nondi nola liburu hau? Aurreratu diguzu, hainbat gauza, baina beti ere kanpotik begira, ez? Bezik eta, nola gauzatu zenuen edo? Nik naran ideia bat, degema da, liburuan, pertsonaje nagusilean historia hori da zira batetik liburuan nakana. Eta, hor geho, histori nagusi hori garatzekoan, pertsonaje gehiago sartu nituen, eta orduan, jo horien historia garatu nituen baitare. Orduan, liburu dago kapitulu motxetan planatuta, kapitulu motx asko datzka, eta, hori, izan zamatean nahi erretxu izan zaitelako gola idaztia. Tarteka idatzeta da, eta orduan, erretxu zaitelako gola. Hori ere, aipatuko ditugu, eta justo formaldetik eta hola begiratzen dugu, edo formalen erreparatzen dugu, baita azala, eta zitxula, eta ikusiko ditugu, eta nola horretu digutu, biziagaz, eta azal bakoitzaren, hasieran, ezin buru bada, ez da bitu izaten, eta hori dira bera kantu dituen, gainera. Bai, alako, gero, ez dakit, barruko kontaketaren ritmoarekin bat egiten duten kantuak, edo alako idea bat izan zen dugun, edo? Bai, atxirotik zentzen ja, idazten atzen ditzenean, kapitulo bat idazten duen bakotzean, nik kanta batekin errazionatzen nuen. Eta orduan, nik idazten nuna, nahiz kantakin lotzen nuen horrekin. Bai, azten baita negari xila eta, munduan dantza jarriko nuke, eta uste dut, Bai, baten bat ez da kanta, baina berdenak etunak bai. Nik denak ari ez dunkan horrein musua, bai, bazitek egin ez da gutea kantua. Izan duzela, azala, beti ere, galdetzen diet, gomilatu idazleidea, gustora gelitu diren azala egireta. Explica dezagun, bere maduzu, ez horrek edo nire, baina lehen ditu gustora gelitutea, azala egin. Bai, nik azala esan nire kontua izan. Ja, azala, bota datu pentsatu zunez, baina, nik gustora batu nahiz. Oen, pentsatu ez, azala ikusteunak, igual, ideia bat ingurla liburuna, eta jo beste bada. Bai, beste bada liburuna. Ondo, esaziat, esango dugu ze badala, zulo bat, eta gero horien bestaldea, eta hor guaier bat egon daiteke, suposatzen da, eta emakumezko batzuk, emakumezko bat osatzen daita hor, agertzen da bere gorpuz eta horrela, eta, bai, iradokitzen digun zerbait,
Bueno, novela zidan eta horrela egia esan baiteke horrela Bai. pentsatzea hori dela dena, baina bueno, gero ez da dena tekusiko dugunez, ez? Baina bueno, hori ja horrela esan da, erakargarri esan daiteke saltzeko, Bai, esango nuke. bai, dut ez dela azal da, igual, atentzio emateuna. Bai, bai. Bai. Jo, tango urdina, hola, bertzen da, baina zer da esan tango urdina. Bueno, gehien bat, nik aziren pensan nun tanguan, ez? Bane tangua dantzatzen ikusiako entzutia, beti goratzen igual, maitasun histori bat, baina baita ere, pizkatu bat, sarria, o burruka, nahi hori ekartze gogora, ez? Orduan, bueno, nire novelan, desente da hortatik, orduan pensan nun, tango, eta gero urduina, bueno, azotu jarri hori zen, da urduina jarri nirean. Bada beste, bueno, aspektu bat, liburu guztietan, eraberritan ere bai, eta badago idazteri aurreko atzera joate bat badago hor, eta bueno, aldera zemuz eraikuntza horretan, bai hizkuntzarekin, eta... Hizkuntzarekin, no irutu zait dela liburu bat, errez irakurtzeana, ez dakala, kapitulua motzaia, esan diak motza dira, deskriptzioa gutxi dago, ez dakit, irutu zait, dala, hori, azkarrak azule irakurtzea, eta ulertzeko eta bintzat ez dakala, hola, arazoetan, hizkuntza arretza dala. Hala zira. Baina, bueno, kapitulo idatzita ere, badago hori izan lehenen pixkatu gero ere, antolaketa bat, ez? Zaila zezer horrek denak bat abestanen atzetik ez dakit iratu duzun, baina badago eraikuntza bat. Bai. Personai bakoitzaren ez dakit, personai batzuen eta bizitzaren barnean badago aurrera joan etorri hori. Bai, dago adibidez, pertsonai nagusia dela Jose Mari horrek eramateu adila, ez? Hori dago idatzea orain aldean, da berak momentuan zer bizi duen, bere bizilaunak eta zer ikustitun hori, baina gero badago pertsona zebatu goratu da txikitan zer gertatu zitzailean, eta holako gauzak. Tango urdina eleberria eskide, aitziden zeberria ikaslea lagun eta kontari eleberrikin beti badagarrizko bat, ez? Kontatu ala, saltzea ez dut hori nire ez da gutxia horik ere, baina, bueno, entzulea urbiltzea da inuke, ez? Eta, ez da nondi nola ingo didan horrekiagoz, eta idan egitiko nez ere eleberrian bezala etzeko zaurria eta hola. Gero, gueltatuko gara pixkat, Jose Maria Paolaza, oso eran duartzen dugu zagutzen de izena, baina bera da protagonista, eta bera da, nire batean egin, bera, bueno, kontatzen duena, eta begiradaren egamalea, eta bera da, guai horrelako hori, asiratik hori jabituko da, irakurlea orduan ez dugu zer horrela, en fin, aizkatuko, ez? Baina, kokatu aldera, nobelek edo beti baukaz espazio bat, irian kokatuta, eta berri, baina, bueno, bada, herri txikiko erreferentzia, soziala da, ez? Ez eta gero, berria etxe baten barruan garatzen da gehien bat, ez? Hor dago nik uste dut, hola. Orduan, bueno, osagai bat da, kasorizado, eta azteko eta behin azten da etorkin familia batekin, ez? Eta, bueno, hor tartekatzen da ere gaztelania, eta hola, ez? Aspektu hortan, bueno, zendu urrian esan dezakegu, ligurua, hola, hori zenal balin bada, badira novela historikoak, badira beste motakoak soziala, hola. Esan duzuzuk, blog bat horrela, idazterakoak? Bai, bueno, nik liburu idazteko garaian oinarritu naiz gehien bat, ni Iruñan bizi zen izan 5 urtez, eta orduan, hori, herri batetikan hiri batea pasatzekoan, bueno, diferentzi batu sumatu nitu, nahi atentzio emantzen batzuk, hori bizilaguna, igual, gutxi jo zautez dela, o asko independiente guazian, ez nola harreman iztu izan, eta jo, nire kasu marinez, nik bizitzan dunitzen etxian, goikuak, izkamila miliak okute zituen, eta nire goikuak erbera zituten zuen, nik horretan oinarrituta, hori, etorkinak eta erbera zituenak eta zartu. Ere ipatu duz farmazia lagia zarela profesioz eta horra ikutu batzuk ere ikutu, txiku da bai. Bueno, normala ere bada. Personen eta dizitzen gara eta nagusi horretara, ez? Noiz eta gero badodi izan egin ez batzuk sakonetik ere, bueno, landuak edo sakonagotik ditza landuak, Jose Maria Pabaz hori eta hola bera da kontalaria, bueno, kontalaria zuzera, kontalaria narratzailea, berak azaltzen dira ematen duaria, baina lehen bizikoan
nik ez nuen harrapatu gizonezko emakumezko ikustatzen dira, bueno, lerro batzuk, ez dakit hori da. Horrek denota ez, badira gizonezko baten baitan jartu da jen kontalaria. Aukera hori propio dira, bueno, propio, bueno. Bai, bueno, nik pentsatu nuen, hori novela idaztena zira, bueno, azuratik anzulatu dukinun, pertsonaje nagusia hori gizonezko izango zala. Zergatekin un aukera hori, ez dakit egitea zan. Bueno, aziratik hola pentsatu nuen, eninen buelta gero eman horri. Eta zen nuen moldatu zara bere izai horren arruan, edo... Bueno, nire ustetan ondo, ez da etigitu gola berezik izaila, ez dakit, ez ditola eragozpen honetan sortu dira zen. Bueno, ez da bera bakarra, bueno, azaltzeagatik ere ez dugu, ezagutzea horik ere, eta gero ere eleberria bera oso irikia da. Baina gero azaltzen da familia ezberdinak, ez? Manolo eta Marga, horiek egortzen dira, eta horiek jardunak ere gaztelania, horiek azaltzen dira gaztelania, gero alaba da daukate Virginia, honen mutikoa edo, bueno, mutilaguna Imanol, Josune, hain guztio lehen ekatu dugun, zerekiko hortatik begira azaltzen den emakumezkoa, ez? Eta gero honen Ama Mari Carmen, personaien arteko harremanak agertu dituzu batez ere, eta denak, bueno, hola gara eta hola oso ezberdinak, zen langintza hortan, ustartze hortan, hola egiterakoan, hori izan da lan gire eman dituna? Bai, hor, bakoitzak, bueno, netzat igual, danan artean komunadaken hau da bakarra dira, ez? Baina, batizkat, pertsonaje diferentzia zartzian, nahi zanetena da, bakarra hori ikuspuntu diferentetan ikusi. Eta, bueno, bai pizkalan eman ditera, bakoitzak bere zaugarria jartzea, o bezetatik diferentziazia. Hori bai. Zango urgina dantzan, bueno, zango nuke, zen hori tango dintzate, eramaten ikusten filmak, hau ere, filma bezala ikusten daiteke, ez da, zitzak ezaila, personari hartu eta filme bat montatzea, ez? Aldotatik pasatzen zu, nik edo da. Ez, nik egiten ez zaire murutik anpata, baina baiten arbaitako montatzen dut. Zozera ipatu lehenago, badira, bueno, hildo ezberdinak, ez? Hainbat, familia, izpairu ditu pasatzen dira, eta hainbat, gertakari, baina ditako bat, gaur egun, oso sarri edo tamalez azaltzen dira, eta bat, tratu sarrina. Zergatik nahi izan duzu landu gai hau, izan daiteke agian, novelaren ardatza egola, ez? Bai, bueno... Zergatik nahi badago, nik hori idazteakoan, esan ez dut, nire joan bizitzen dut izanen, nire goiko bizilanak, etzan kasi hau izan, ez? Bueno, eskaminezko pete zuten, baina, ez dut bentzat, tratu txarrik eta izan zanekan. Baina, leharrek, impacta hau entzien, ez? Inbesteko, azarria eta bronkak eta, bueno, egitea esan, zure txarrez egun hori ikusten gauza da, ez? Eta horren pentsatu nuen, horri buruz idaztia. Hori kontatuta ere, literatura dago, hori gehiago interesatu zaizu historia kontatzea edo nola kontatzea horretan, bueno, beti aldea daude, ez? Bueno, historia asko daude munduan, ez? Baina nola kontatu, nola gauzatu, nola iraiki, ez? Zer da zuretako garrantzitsuna edo... Bueno, bideak da, garrantzia, ez kontatezun, nola kontatezun baita ere. Nik nahi nuen hori gai hori bentzat sartu, eta, bueno, nik sartu nuen hori, etorkinen familia bat genuen, etorkinen nahi zamarren izatea da gana hori, hemen bertako batzukin, ez dakit, ez dira. Bada, zuzionek ere bizizan duzen zerbait, baina, bueno, batean ez da, arrotza, ez? Azin gilean da gure errealitatea, ez da ez da asmatzea, ez? Bai, eta igual batzuten dut ez urrutiko gauza badala, baina gero bakit izan, igual jendeak initziten aztezea, eta uste baino bertu bakaun gauza bada. Gero, maitasun harremana daude, hori beraiginak, horiek familiarena ere alakoa dira, eta maitasun konfiliet oso modu garratzetara ibaten diren, galdera badago, ez? Maite zaitu, gizonak alegiak asuntan emaztea zipuitzen duelako, baina jipot egiten zaitu, eta beziko galdera, ez? Eta gero badira ere beste personaien artean, eta bereziki horrein sortzen dira protagonistaren Jose Mario Paolaza
haren bidez, historia eraikitzen da, baina bera dago justu maitenen eta aldezune egin. Eta hor gai direla bi personai oso, bueno, azteko oso ezberdin, eta, bueno, hor maitasun kontra zartzen da, baina, bueno, modu oso ezberdin batean. Azteko tabi bintzat, Josunaren bitartez, emakumeak ez oso gozo jarri, ez? Emakume Josune bera, baizik horrekorrean, ez? Bai, egitea esan, bueno, Josune eta Virginia diola, emakumezko bi pertsona ikitena azaltzeiena zen, marrak egitea esan, bueno, gutxi bat azaltzea pertsona bezala, eta Josune kasuan, egitea esan, bueno, estremo bat jarrietela irutu zait, ez? Egitea esan, bere buruakin ez dago guztua, beste historia bat eukigu etzaten ondo batea, eta horrean, pizkat, pertsonaje vengatiboa duzela jarriak, irutu zait. Bueno, horrekin ez dizut emakume guztiak. Ez kasu honetan, pertsonai hori vengatiboa duzela jarrietela irutu zait. Bai, hoxe, txagun dut ere gozagarria ez dut izango, baina jakina deretabilikoak gara mundu honetan, eta zidazki egin ezagorriak ere persona bakar batengan ere bildu daitezke, ez, hori ezberdinetan. Baina, bueno, tira, ez, Josunari berriz da, esango nukenik, desastrea, ez? Bai. Oso lleganda, oso direktik ezagutu dituzu olako asko. Bueno, beha gero jarri pertsonetxikak gitza jugabezela, batan agati eta zuzatio, ez da aurrera jotzeko baizakit esperantzai, indarrik, pizkat undua jota bezala dago, ez? Eta orduan, getu zaion alternatiba bakarra, bueno, azinamenta dago hori, goi erbat izatea. Hori da. Bueno, iria ipatu dut, eta honek ez nuko referente hori, nahiz eta gero, referente diot, Iruña izate hori, nahiz eta azken momentu jakin Iruña ikasi inizitura ikasketak, eta, bueno, beti bada autobiografikotik ezakitez, dudarik ez dago, ez? Bizitzen dugun horretatik, eramaten dugu literatura da, edo, egiten duzuen edo, publizat eramaten duzuen, baina, ni honek, bueno, iruditzen zitzen, ez da zure, jaioterria eta orain eta zure herria den bizitzaren herri hori jazitekela, baina, bueno, hor bere badago gero referenteren bat edo Iruña ipatzen daika, ez? Bai, bueno, liburuan azaltzen irikia ez da Iruña. Iruñako aipatzea, pertsona jodatu jote jalako San Fermin eta... Bai, Iruñan referentzi bat badao, ez? Bai da, kalapizkat, nik uste liburu irakurrita ezin dela jakin. Euridan, ez dago inorre hori deskriba, eta nik buruan egite da hori, nik idaztekoan buruan nakala Iruña. Nik bizikizun hori ikutelako, ez? Baina bezala... Gero, aipatzen dugula egia testingurua, liburuaren atmosfera giroan badago, bueno, nire honek, nabarmenduko nukeen gauza du talako gizarte honen izaera arroza, ez dakit txaskarrilloa, edo txitxumuxua, edo beti ere elkar bizitzan sortzen diren horiek, ez? Jakina izatea, abidez, jezune personaian gaz, Josunarien gane ere baiz, eta sartzen du beste barruan. Ala beharrez, edo uzketabez, edo horrela, esaten bezala, ez? Azarean, sortatzen duen gauza bat, baina hori oso, bueno, bai, nik uste galdote eguanian, badanek ez dut ez gu, nik dena eskuizkuizerua, ez duzian bizitzan zarten, bakoitzan edun eta, baina, bueno, azken zindian, ez da gu bakarrik bizi, ez daue, alaztako lekutxik izaten, no? Azken zindian zure inguruan, jendea kasu, dezio gutxi jozautezuna, harreman dizberreneak kasuna, eta nik uste danoi, neurri batian hobestian, danoi interesatzen zaigula ingurukoan bizitzan. Hombre, batzuk asko eskuzioa bat izatea, baina kontatzen gula ingurukoan gozak. Farmazia bateko bulegoan lan egin duzule patu dute jendaren aurrean egiten zela edo guzti? Bai, nintzen aurrean. Eta bulego esan, honek imaginatzen zintu duan horrela, baina eta terreferitori jakinta ipatu nahi zuen izan etortzeko ere, eta beste, eta lanean izitela farmazia batek ezeko olako marko batek ikusten du, nire ikusteko. Bai, egitea zan, nik jende diferente pila bat ikustete egunero, eta egitea zan gauzatko aitzaitu zuen, konfientza minimo bali makazu,
bakizu bakoitza zeharazo dazkan, egitea zen, azkenian historiako jakitituzu. Hortan ez antzematen dela, eta kontala diren begira da, eta ezin hori behar da izaneko lande, bizitan bizak, pero... Bai, beti ez eta bez igual, kontala izateko entzule ere bai izan bardazula. Eta gero izintza da, ez? Eta da, lanabez edo kesna, kontarik ez dago menderatzen, asko ikusera lo, aperian, parapegarri da izak. Bai, nik egiten, lanbidea batetan, hori, jendeakin, harreman handiak, Bueno, eta hau, potolo esateko nuen, gure batean potolo bada ere, guk euk animatzen ditugu mendik, entzuleak, erosin adinetakoa, baina segurazki literaturan justo horrek zain bezala errez irakurtzeko, eta beti errez iratzia dela hori esaten da, baina langintza egin, errez irakurtzen den liburua da, esateko nuen eta zidutor berreun eta 15 orrialdeko eleberri bada, eta, gonbidatzen ditugu entzuleak, eta lehen artean bereziki batzuk edo beste, gazteago, hain digokoak norte konbidatuko zen. Nik konbidatut dena konbidatzeko. Jende animatzeko, izan berot, adibidez, nire inguruko jendeak esan ditena, irakurri dula, batu baino bat izan dit, oiturik ez dakala, euskaraz irakurtzeko ez, baina, ez hautu zinez, kurizotez irakurrula, eta jola guztu dut nahi duzte kostatu nahi da oiturik ez izan, ez? Horren, ganak animatzeko irakurtzen. Ez ondo, permisa hona da. Tira, guk gure entzuleen belarriak ostatuko ditugu, beste modu batez musikarekin, eta zuzen horrek ekarri duzen musikarekin. Zer ekarri duzu? Nik ekarri ez, egoak ebaki banizkio kanta, Mikel Lauana, eta gero ertzainak beste kanta bat, zoratzen ari nezela. Hori lehen bizi duzu dugu zoratzen ari nezela, liburuaren bukaeran egia da mundu nahiko zoratuta. Bai, ritmo pizkat hartzeu nuelak eta... Horrekin, segituko dugu. Pablo Neruda, Parralen, Chile. Haio zen dira berezion eta laugarren urtean. Bene benetako izena, entzun, Ricardo Eliezer Nestalí Reyes Basoalto zen. Gaurte zituela tumulto herrira aldatu zen bizitzera bere itarekin. Ordurako, Pablok, zortzi eta hilabete batera, ama galdua zuen, tuberkulosiak jota. Aitapen gidaria zuen eta tumulto mugakide herrian, muga ondoko herrian, eta trilietako giroan azki eta ezi zen. Temulton, Gabriela Mistral poeta izan zuen andereño eta irakasle eta ark bideratu zuen literatura da. Gabriel Mistral idazleak, Tolstoi, Dostoyevski eta Txekov idazleen bidean eta obran zarrara zizuen Pablo Neruda. Liceo garaian ez zen ikasle aparta, matematikatan ez zen ona. Etetan ordean nabarmen duzen eta Claridad albizkarian azizuen kolaboratzen gazterazetatik. Bere izena, Zutiako Jean Neruda izeneko poeta bat hartu zion. Artean idazle estela jakin gabe, alegia Pablo kezekien Neruda ura idazle estenik ere. Izan gauti hori hartu eta hartu zen eta hitzak literaturan justo azia zela jakinez zuzan. Hogeita batean, Chilera joan zen eta bertan unibertsitateko ikasketak egin zituen, Chileburu da. Hogeita bigarren urtean plazaratu zen bere lehen poemarioak, Crepúsculoa. Nire hogeita zazpian, Buenos Aires ibila joan zen, gero lago Madrid, Parisera, bide egin zen alegia, ekialdera ere bide egin zuen, eta munduan barrena ibilita, nire hogeita Madrian, itzuli zen Chilera. Ordurako Gabriela Mistral poeta irakaslearen maila da, edo hiloa zen, Espainiako Gerra Zibilen hil zen, Federico García Lorca, Alberti, Miguel Hernández harremanak izan zituen, eta hortik aurrera mila kontu gehiago komunista, politikan engaiatua, enbasadore Parisen, honoris causa Oxfordeko unibertsitatetik, eta, bere obra literarioan ez dira sartuko, bi eluzte egin zen Pablo Neruda. Eta Pablo Neruda, poeta gisa ezaguna, ekarri digu, Aitzidor Etxeberriak, gaurko gure konbidatuak. Zergatik da Pablo Neruda? Irakurri nian, egitea zen,
aliatu guzteten, asko gustatu zuten, irutu zuten, esperantza ematuzula, bere poemak irakurtzakoan, eta indarra hondiku baziala, baina era berian, oso gauza simpliana ematu zumetatu zaitezula, hori, asko bertekin irakurri nuen. Bezala poesiarik idatzi alduzen dira? Ez, nire gero esan poesian, no somos igual cosas saiatu naiz, baina ez da gaitu zaitu ez aldu laburro eta nolidea zezartzea. Baina, zenbat eleberri egileen frustrazioa izaten da, edo izan honen da, edo horrela, gaintzako da genero gorena, gero behar badira izugarrezko, edo novela gintzaren dituzte horre izugarriak, ezin heldu ez, poesia da, beste batzuk ezin heldu ez, eta bueno, beti ere irakurtzen guztua edo etortzen zareten irakurtzen dituzte autatutako biografia jaleko idazle horren pasarten dago beste, zer autatu duzu? Bueno, nik aukeratu dut Oda a la vida. Zer da, antologia edo liburua, baita Odas elementales. Bueno, jarriko dugu Saúl Sintonía eta Oda a la vida. La noche entera con un hacha me ha golpeado el dolor, pero el sueño pasó, lavando como un agua oscura piedras ensangrentadas. Hoy de nuevo estoy vivo, de nuevo te levanto, vida, sobre mis hombros. Oh vida, copa clara, de pronto te llenas de agua sucia, de vino muerto, de agonía, de pérdidas, de sobrecogedoras telarañas. Y muchos creen que ese color de infierno guardarás para siempre. No es cierto. Pasa una noche lenta, pasa un solo minuto y todo cambia. Se llena de transparencia la copa de la vida. El trabajo espacioso nos espera. De un solo golpe nacen las palomas. Se establece la luz sobre la tierra. Viva, los pobres poetas se creyeron amargas. No salieron contigo de la cama con el viento del mundo. Recibieron los golpes sin buscarte. Se barrunaron en un agujero negro y fueron sumergiéndose en el luto de un pozo solitario. No es verdad, vida, eres bella, como la que yo amo, y entre los unos tienes olor a menta. Vida, eres una máquina plena, felicidad, sonido de tormenta, ternura de aceite delicado. Vida, eres como una viña, atesoras la luz y la repartes transformada en racimo. El que de ti reniega, espera un minuto, una noche, un año corto o largo, que salga de su soledad mentirosa, que enlade y luche, junte sus manos a otras manos, que no adopte ni halague a la desdicha, que la rechace dándole forma de nudo, como a la piedra los picapedreros, que corte la desdicha y se haga con ella pantalones. La vida nos espera a todos, los que amamos el salvaje olor a mar y menta que tiene entre los senos. Neruda, vida, bizitza, bueno, eskerrik asko, gurekin izan zarelako, pesatu zuzak ere bilbide bat bada literatura zen izabietan hiri gabiztako hau, eta, Gazte etortzeagatik ez baita beti ere, xamurra esango nuke, beti ere plazaratze hori ez gauzara da literatura, eta gero beste bada beti ere, jende aurrera saltzea, gaula. Hemen izanen behituzu, nahi duzunerako, eta antzi gabe, eta guztetantu lehen aurreratu diguzu, baina hau bai dela klasikoa, Bai, klasiko betikoa. Zuretako ere dala zeda. Ez gutitira gustatu zen betera kanta hori. Ametzateko aukera ematen. Mikel Laboaren txoria txori beti honeak hartzen duguna beti goak ebaki da nik dio eta hori esaten dugu, baina bere izen buru zuzen hori da, eta zen bezala, ez da bierik gaitu. Hori da, beste arte.